gehala denbora luzez ere, eta oraingo egoera dela eta erabaki batzuk hartzeko unea dela, ez? Eta, bueno, ikusten ari gea Euskal Herri mailan ere, zentzu horretan, sortzen ari direla, aldaketaren aldeko aldarrikapen batzuk, ez? Euskal Herri mailako akademiko profesional talde batek aurkeztu berri du COVID-19 osteko Euskal Herriko ekonomia ekologikoaren aldeko manifestu bat. Bide batez esan dezakegu gure esku bat egin duela manifestu honekin, sinatu dugula, eta gaur baditugu bi gonbidatu, punta-puntakoak, manifestu honen aldeko eta beste aldaketa askoren aldeko argudioak emango dizkigutenak. Alde batetik Ane Zabaleta, bera geologoa da, zientzian doktorea eta geodinamikan espezializatua da, eta lehenagotikan ere esaten genuen, gai hauek bazaudela krisi batean murgilduta, eta egun bizi dugun egoerak COVID-19ak ekarri duen osasun krisiaren ondorioz. Bau da aurreneko galdera botatzen dizuedana. Testuinguruetan zer da krisi honek azaleratu duena? Lehenagotikan bizi genuen egoera hori zer da azaleratu duela zuen ikuspuntutikan? Ane, nahi baldin baduzu has zaitezkezu. Eskerrik asko. Bueno, nik uste dut, eta bizi pertsonaletatik edo hasita, konfinatuta egon garen denbora honetan, eta luzatzen joan den heinean behintzat, holako behar bat sentitu dugula, esango nuke guztiok, baina, ez dakit, naturaren beharra edo, ez da? Ni behintzat, lehenengo aldiz aukera izan nuenean, kalera irten ahal izateko, etxetik irten eta ez nuen zalantza handirik izan. Behar nuena zela aire garbia, erreka baten ondoan, edo zuhaitz artean, edo holako naturarekin harreman bat behar nuela. Eta nire paseo hori ez nuela nahi errepide baten ondotik izatea, baizik eta natura ingurune batean edo. Hainbat egunetan eta leihotik ikusi ditugu, udaberria nola sartzen zen, txoriak behatzen ibili gara, eta ikusi dugu munduak aurrera egin duela, naturak bere zikloekin jarraitu duela, gu horrez geunden bitartean, eta oso irudi kuriosoak ere ikusi ditugu, kaleetatik atak ibiltzen, edo hirien erdietatik animaliak nola zebiltzen. Eurek ez dute inolaz ere gure beharrik, eta gu desagertzen garenean, eurek espazio hori okupatzen dute. Nolabait honekin, esan nahi dudana da pixka bat, harreman berezi hori beharrezko dugula, naturarekin daukagun harreman berezi hori. Eta hein handi baten, naiz eta ez den oso kontutan hartzen gure ongizatearen oinarrian ere badagoela. Naturak ematen dizkigu hainbat zerbitzu, oso zailak direnak zenbakitan ipintzeko, hortan Unai ni baino askoz ere trebeagoa da, eta ian, ez dakit, ikutuko duzun gai hori, ekosistemek ematen dizkiguten zerbitzuak eta ekosistemen ekonomia, baina hain nik uste dut oso kontziente izan behar dugula, naturak berak eta ekosistemek ematen dizkiguten baliabide eta zerbitzu guzti horiekin. Agian, errezen ulertu dezakeguna da, naturatik datorrela konsumitzen dugun ura, egurra, energia, eta hori nola edo ala ikusi dezakegu. Gure esku dago ere nolabait nola baliatzen ditugun zea guzti horiek, lehengai guzti horiek, baina kontutan izan behar dugu ere, ematen dizkigun beste zerbitzu batzuk agian hain ikutzeko edo kontatzeko edo balioa jartzeko hain errezak ez direnak.
eta ongizatearekin oso lotuta daudenak, ez? Lehen esaten nuena, ez? Kalera irten eta paseo bat eman ura daraman erreka baten ondotik. Edo mendira joan eta iturri bat aurkitu eta urtrago bat eman, edo basoan zehar paseo bat eman txoriak entzuten, edo horrek ere badu bere balioa eta nik uste dut gure osasun baduela eragin hori, ez? Eta, bueno, nolabait aurrera begirako horretan edo itxita egon garen denbora honetatik ikasi behar dugun gauzetako bat badela guzti horren beharra badugula, ez? Behar hori badugula eta azken urteetan eraman dugun bizitza horretatik nolabait banatzen ikasi behar dugula, zer den behar duguna, zer den gure ongizatearen oinarria, eta zer diren agian behar baino nahi edo apetentziak edo beste mota bateko behar deitzen diegun horiek. Eta hortik, ikasketa horretatik nolabait etorriko da ekosistemekiko beste errespetu, arduraz jokatzea, baliabideak zentzuz erabiltzea, eta ez? Eta hortik etorri beharko luke, hori, pixka bat ezagutu ze zerbitzu ematen dizkiguten ekosistema horiek, eta nola ipini ditzakegun zenbakitan, eta aurrera begiria eta krisi klimatikoari aurre egiteko edo krisi klimatikoari egokitzeko garaian eman behar diren aldaketak ere nolabait nik uste hortik abiatu beharko liratekela hainbatean behintzat, ezta? Agian honetan zuku nahi pixka bat gehiago sakontzea badaukazu, ez? Ekosistemen zerbitzuen gai honetaz edo? Bai, bueno, ekosistemen zerbitzuak aipatu dituzu. Nik uste oso intuitua den kontzeptua da, baina, bueno, politikagintzan, sindikatuetan, kalean, gizarte mugimenduetan erabiltzen ez den kontzeptua da. Bai, hori, zientzian erabiltzen dugun zerbait da, ez? Incluso biodibertsitatea edo bianistasuna hitz bezala ez dugu kalean erabiltzen. Erabiltzen duguna da ingurumena, asko jota eta natura, batez ere natura. Eta denok daukagu naturarekiko atxikimen bat, denok ulertzen dugu gure modura, bai? Eta zergatik, txikitatik ulertzen dugulako naturaren parte garela, bai? Eta natura arduraz zaindu behar dugula, hori gure gurasoengandik jasotzen dugun mezua da, gero hasten garen heinean, konturatzen gara, nola gizarteak, ez ditu agian ideia horiek hain ondo bereganatzen eta ikusten dugu zen nolako kontraesana dauzkagun, baita ere gure norberakoen kontraesanak, ez gizarte mailan baizik, eta badakigu hainbat gauza egin behar ezken dituzkela, hegazkin bat hartu bilera batera juteko, eta ite ditugula. Orduan hor, badaukagu deskonexio fisiko bat, zuk esandakoa, ez? Harreman fisikoa behar du gure osasun mentala mantentzeko, edo bai mentala, bai fisikoa, ez? Harreman hori naturarekin, zuk esaten zenuen, ez? Behar zenuela naturaren gana bueltatzea ondo sentiarazteko, ez? Baina baita ere badaukagu deskonexio kognitibo bat, esango nukenik. Eta horrek niri asko kezkatzen nauen gauza bat da. Alde batetik badakigu zer egin beharko genukeen, baina gero pertsona edo gizarte bezala, askotan ez ditugu egiten, ez? Adiez, kontsumo portaerak, badakigu kontsumo mota batzuk ez direla beharrezkoak, gure ongizaterako, ez digutela hainbeste aportatzen, baina sorgin gurpil batetan gaude sartuak eta zaila da. Mobil berria ez dakitzen bat urtero, ordenagailu berria, oporrak ez dakin nora, badakigu hegazkinak hartzea ekologikoki ez dela bat ere ona, baina, bueno, urtean behin hobitan ez haze gertatuko, baina denok horrela jokatuko bagenu, ezinezkoa litzateke mundu mailan edo planeta osasuntsu izatea. Orduan, hor badauzkagu erronka oso potente batzuk, oso barnekoa direnak eta lanketa pertsonala eskatzen dutenak, ez? Eta nik agian komentatu nahiko nuke, ez?
COVID garai honetan konturatu garen gauza bat, bueno, uste dut, behintzat, niri gutxienez tokatzen zait honetaz asko hitz egitea, hau, etorri dela Txinatik, basoetan batzuk esaten dute, saguzarretatik datorrela COVID-a, ez? Eta, bueno, animaliak, naturatik datorrela, eta orduan hor badaude bi aukera. Bat, bioaniztasunaren kontra egitea, espezie, ezagutzen ez ditugun espezieen kontra egitea, bildurra sortzen diguten espezie kontra egitea, eta gertatzen ari da, mundu mailan leku askotan, saguzarren kontrako eiza bat abian jarri da, inongo evidentzia zientifikorik gabe gainera, edo badago beste aukera bat, eta hori da pixkat nik, edo guk, zientzilariok bultzatzen duguna dela, esatea, bioaniztasuna ez dela arazoa, justo kontrakoa, bioaniztasunak eta biodibertsitateak babesten gaituela. Ekosistemak modu osasuntsu batetan mantentzeak horrek eragiten duena da, zoonosia edo animalietatik etorri daitezkeen virusak eta milaka daude ezagutzen ditugunak salto egin dezaketenak gizakiari, baina milaka esaten dudanean, 100.000 esan nahi dut, bai? Eta ezagutzen dituguna, gutxi gorabehera zeintzuk izan daitezken, bioaniztasuna eta ekosistemen integritate hori edo osasuna da behar dugun babes hori, zientzialari bati entzun diot hori da gure txertorik hoberena, mundu mailako txertorik hoberena. Eta ezin dut pentsatu, ez dago nik uste beste metafora hobeagorik, ari gara partxeak jartzen, orain arazoa daukagu eta zientzilari guztiak eta farmazeutikak eta milioika euro ari dira egunean gastatzen, noski, txerto hori bilatzeko. Askoz ere, ekonomikoki merkago litzateke, planetarentzako ere bai, guztiontzako, bioaniztasuna ondo mantendu, zaindu, arduraz jokatu, txikitatik esaten dizkiguten gauza horiek, errealitatean, pixkat gauzatu, ez da? Eta hor, beste erreflexio puntu bat sortzen zait, ez? Euskal Herritik mundura begiratzen dugu eta segurazki hemen Euskal Herrian ere oso modu motelean egin diogu aurre COVID-ari, jakinda Txinan zegoela, Italiara pasa zela, eta, gauza epidemiologian oso ezaguna da. Horrelako virusak salto eman dezaketela oso azkar, leku batetik bestera, batez ere gaur egungo globalizazioa dela eta, bai, turismoa, merkantziak, segunduro ari dira leku batetik bestera mugitzen. Eta interesantea da konturatzea jabetzen baldin bagara munduko bioaniztasuna mantendu behar dela hori delako gure segurua, guk segurua kontratatzen ditugu gure etxerako, kotxerako, batzuk bizitza asegurua ere ordaintzen dute, gure planetarako eta gure osasunerako ere asegururik merkeena eta eraginkorrena natura babestea litzateke, bai? Eta hori, nik esango nuke, gu iaia herri indigena bezala garen honetatik pentsatuta, ez? Europako herri zaharra eta munduko herri zahar horietako bat, mundu mailan bioaniztasuna hobekien zaintzen duten horiek herri indigenak direla, mundu mailan, bai? Eta oso kuriosoa da, gure hemengo teleberrietan, egunkarietan, ez dugula fitxik ere esaten, zen nolako ondorioak izaten ari duen COVID-ak herri indigenetan. Eta oso kuriosoa da, beraiek dira gure bioaniztasun globala horiz hobekien zaintzen dutenak, gure zaindariak, gure osasunaren zaindariak dira, eta marginalizatuta dauzkagu ere kognitiboki, ez dugu ez da beraietan pentsatzen, zen nolako ondorio latzak somatzen ari den Mexikon, Guatemalan, baino Afrika guztian, Asian, eta nire hori ez zait bakarrik kuriosoa iruditzen, ez zait bat ere justoa iruditzen ere. Orduan, herri bezala eta pertsona bezala, konektatu behar dugu munduan gertatzen ari diren gauzekin, eta ez bakarrik teleberrietan agertzen diren gudekin eta konfliktoekin, baizik eta egunero gertatzen diren hainbat gauzekin guk garrantzirik ematen ez diegun horiekin, bai? Eta nik uste garaia dela, pertsona eta herri bezala, jabetzea, ez bakarrik bioaniztasuna beharrezkoa dugula, baizik eta bioanistasun hori mantentzen, elikatzen, ez orain, baizik eta ehundaka urteetan, eta segurazki nolabait esan da
gure eredu sozioekonomikoaren eraginez gehien sufritzen ari diren herriak, herri indigenak, hor dauzkagula ahaztuta, ez da? Eta nik uste beraiekin ere biokulturaren aniztasunarekin ere, konexioa egin behar dugula, ez da? Eta sare bezala, lan egin, pentsatu, eztabaidatu, eta sare bezala munduan, zehar hain globalizatua den mundu honetan, saretu eta beraien egoerak ulertu, gurea ere partekatu, ez? Eta internazionalismoaren ikuspuntu horretatik ere, herri horietara ere bidaiatu kognitiboki, medioen bitartez, ez? Interneten bitartez, ez du askotan zergatik fisikoki ere han egon behar, baino gutxienez jabetu behar gara, hor badagoela, normalen hitz egiten ez dugu mundu bat, eta mundu hori guretzat ere behar berrezkoa daukagula, ez, gure ongizaterako. Bai, bueno, zure ideia guzti horietatik pare bat gauza hartu nahi dituzke, ez da? Alde batetik, komentatu duzu, bioanistasuna bera mantentzea edo askotan merkeagoa dela, kasu honetan COVID-aren kontura eta inbertitzen ari den dirutza guzti hori aurretik, ez da. Eta nik uste dut hori zentzu askotan gertatzen dela, ez da. Ni nire esparrura edo ekarriz eta uste dudalako errez ulertu daitekeela, uraren munduari begiratzen badiogu, ez? Adibidez, eman dezagun gure herri txiki bateko edo auzo bateko ur hartune bat, ez da? Hortik hartzen dugu ura herria hornitzeko. Ez badugu ur hartune horren inguruan dagoena kontutan hartzen, babesten, arazoak izan ditzakegu, ez? Erreza da pentsatzea ur hartune horretatik gora izan dezakegun lurraldea edo, ez? Ur guztia hartune horretara eramaten duena, izan ditzazkegu larreak, basoak, mota desberdinetakoak, bioaniztasuna desberdina izan daiteke, baina leku askotan, gure inguruko leku askotan ikusten dugu adibidez, pinuen plantazioak daudela. Orain gutxi, oso gutxi, ahaztu zaigu, baina ez da oso hurbil dago denboran, izan dugu banda marroiaren arazoa. Beste krisi handi bat, gero COVID-a etorri da eta ahaztu egin zaigu banda marroiarena. Baina leku asko eta askotan, banda marroiaren zera dela eta ez dela, pinu guztiak kendu dituzte, lur guztia utzi dute soilduta, eta horrek badauzka eraginak ur hartune horietan. Eta leku askotan, ur hartune horiek, adibidez, sedimentuz bete daitezke, desagertzera iritsi daitezke, baina horraino iritsi gabe, bai esan nahi nuena da, betetzen baditugu, pinuz beteta geneukan lursai hori, kendu dugulako pinu guztiak, sedimentuz betetzen bazaigu, dirutza bat inbertitu behar dugu hartune horretan, ur horren kalitatea hornikuntzarako nahikoa izan dadin. Eta ur hartune horretara bota beharko ditugu hainbat kimiko, ur horren kalitatea nahikoa izan dadin hornikuntzarako. Beraz, inbertsio handiago bat, osasunean ere izan dezakena bere inpaktua, hor botatzen ditugun kimiko guzti horiek ere, badituzte gero gure organismora datoz eta hor ere egon daitezke ondorioak, inbertsio itzelak naturak berak egiten duen lan bat egiteko. Pentsatuko bagenu lur eremu horien kudeaketa beste modu batekoa izan daitekeela, hartuneak dauden lekuetan bereziki daukagun lurraldearen erabilera bereziki zaindu beharko genukela,
baina batez ere zerbitzu hori zaindu beharko genukela eta naturak egiten dituen horiek geuk gaineratu gabe, beste modu batean kudeatuko genituzke ingurua, ezta? Eta segurazki hori da lurralde indigenetan oso garbi daukaten gauzetako bat. Soiltzen batet guztiz lurzoru bat, horrek baditu ondorioak, hainbat. Urak kutsatuko ditut, lurzoru gabe geratuko naiz, lurzorua baliabide beharrezkoa dut, elikagaietarako, edo bere gainean hasi daiteken edozein landaretzarako, bioaniztasunerako, eta bar. Eta guzti horri buelta emateko zer egiten dugu guk? Inbertsioak. Inbertsio publikoak askotan pribatutik datozen horrelako sarraskiak edo nolabait, horiei buelta emateko, ez? Eta, hor oso kontutan izan beharko genituzken hainbat gauza daude. Horregatik, nik uste dut bioaniztasuna eta ingurua zaintzearen honetan oso kontutan izan behar dugula zer espero dugun edo zer behar dugun eremu desberdinetatik. Pentsatu dezakegu, baso batek izan dezakeen zertarako erabili nahi dugun, adibidez izan daiteke paseatzeko, eta lehen esan dugun bezala, gure osasun mentala zaintzeko. Hori izan daiteke helburu bat. Beste eremu baten helburua izan daiteke. Ur hartune bat baldin badaukagu, ur kalitatezkoa eta kantitatez nahiko izatea. Beste eremu batzuetan beharko dugu elikagaiak hasteko eremuak. Eta beraz, nolabait, pentsatu beharko dugu zein den eremu bakoitzerako ditugun prioridadeak edo, ezta? Eta hortik abiatuta, ikusi beharko dugu zer egin dezakegun, zer ezin dugun egin, eremu horietako bakoitzean bioaniztasuna eta bere oinarrian dagoen ura, zorua eta baliabide guzti hauek zaintzeko. Oso kontutan izan behar dugu, ezin direla helburu guztiak leku bakar batean bete. Eta hori ere kontutan izan behar dugu, ez? Nik klima aldaketari buruz hitz egiten denean, eta askotan entzun dugu, nik uste gehien edo entzun dena izan dela, guazen basotzera, ze basoek CO2 hartzen dute, eta horrela, jaitsiko dugu klima aldaketaren eragina, eta mitigazioa, eta norbaitek pentsatu du baso horiek zenbat ur behar duten hazteko. Eta norbaitek pentsatu du nik ur hartune bat baldin badaukat baso hori dagoen tokian agian urik gabe geratuko naizela, edo hortik pasatzen den errekak urik gabe geldituko edela urteko momenturen baten. Orduan, oso argi izan behar dugu, hori ez, prioridadeak ipintzearena leku batzuetan eta besteetan, eta gauza guztiak ezin direla leku bakar batean lortu. Agian, uholden kontra hartzen ditudan konponbideek edo, eragina daukatela uraren kantitatean. Eta hor, jokatu beharko dut lekuan leku konponbide desberdinak planteatzen, ez Australiako konponbideak agian ez dute hemen balio, hor ere indigena talde bakoitzak edo bere konponbideak bilatu behar ditu eta leku bakoitzean bereak eta bere lehentasunak ezarrita, eta oso kontutan edukita, hori, ez? Gauza batzuek besteengan daukaten eragina. Eta hortik dator pixka bat, nik uste, komentatzen zenuen beste gauzetako bat, da, saretzearena. Hau da, hemen orain arte lan asko egin dugu bakoitza gure esparrutik. Eta
ekonomilariak ekonomian, eta gainera ekonomiako esparru desberdinetan, zientzia edo geologoek edo biologoek, eta bakoitza bere esparruan. Eta hasiak gaude, baina bada garaia sare horiek indartzeko eta elkar ulertzeko. Eta batek esaten duenean, bai, hemen pinua oso onuragarria da, ez daki zergaitik, besteak agian esango du, honetarako ez da inona, eta hitz egin elkarren artean, eta lortu dezagun, hizketaldi eta saretze horretatik, beharrezkoak diren prioridade horiek, edo lehentasun horiek nolabait zeintzuk diren markatzen, guretzat. Beste batzuek izango dituzte eurenak, ezta? Baina gutxienez, gure lurraldean edo nola ikusten ditugun lehentasun horiek, zeintzuk izan daitezken, eta horretarako nik beharrezko ikusten dudana da, komentatzen zenuen saretze hori eta elkarrekin lan egitea, eta uste dut hortik datorrela pixka bat ere, orain gutxi sinatu dugun, aurkeztu duzuen eta sinatu dugun manifestu hori, pixka bat, saretze oso zaila da esatea, hau da egin behar duguna, baina guazen bidea elkarrekin egitera, ez da? Nik uste dut, hor, klabe batzuk eman dituzula, ez? Asko gustatu zait, hori, ni hasi naiz pixka bat mundu mailako ikuspegi hori ematen, ez? Herri indigenetara joan gara eta kognitiboki nola saretu garen, eta zuk ekarri ezu Euskal Herrira, ez da? Eta pinua, ez? Espezie bat, oso azkar hasten dena, eta hor badaude sektore pribatuak eta publikoak, pinudiak asko, estrategikoak direla uste dutenak, konturatu barra Euskal Herriaren historian pinudiak, oso gauza, ez dela aspaldiko gauza bat, historikoki, orain dela oso gutxi izan dugun nekazal sistema baten parte izan dela, baita ere badoka zerikusia lurjabegoaren sistemarekin, ni Araban bizi naiz Gorbeiako magalean, eta pinudi oso gutxi dauzkagu, dena jari badena aritzak dira, eta pagoak, eta ederra, ez? Eta beste batzuentzat pinudiak oso ederrak dira ere bai, orduan hor dauzkagu oso pertzepzio berezia, kontrajarriak, eta zuk esaten zenuena, ez? Hemen Euskal Herrian behar deguna da, lurraldetasunari begira, lurraldean nola erabiltzen dugu ekologikoki ere bai, ze baliabide non inbertitzen dugu uraraintzako, CO2 surgatzeko eta hor eztabaida bat eman behar da, ez? Orain arte egondana da, guk zientzian ikusi dugun bezala, bakoitza bere esparruan, politikoki bakoitzare bere esparruan ibili da, bere interesak mantentzen, eta horrek egin diguna da, herri bezala desoreka handiak sortzea. Eta konturatzen gara, arazo sistemiko batzu dauzkagula, ez direla bakarri gureak, baina gurean ere islatzen direla, klima krisia, bianistasunaren krisia, orain osasun krisi bat, eta gure lurraldetasunak ere pentsatu behar dugula nola gure lurraldea antolatu fizikoki, esan nahi dut ere bai, hor dauzkagun beste helburu estrategikoiei etorkizunari begira ondo heltzeko. Hori horrela da, eta ere badauzkagu Euskal Herrian administrazio ezberdina, bakoitza bere eskumenekin, ados jartzen ez direnak ere, sistema nahiko komplikatua daukagu, eta nolabait horri, nik uste dut eskua sartu behar zaiola, zientzia, politika eta gizarte mailan dauden mugimendu sozialekin, eta eztabaida bat sortu behar dela, eta honen arira, nik uste dut, plazaratu berri den manifestua, Euskal Herria post-COVID-19 manifestua, pixkat, hortik doan gauza bada, akademiatik zabaldu dugu, gizarte osora, hainbat eta hainbat atxekimen lortu ditugu gizarte eragiletatik, eta pertsona norbanakoen gandik ere bai, eta ehundaka pertsona akademiatik ere, babestu dute, zergatik oso gauza simple bat planteatzen dugulako. Eztabaida estrategiko hau egin behar dugu, herri bezala, lurralde guztietan, Euskal Herriko lurralde guztietan. Eta eztabaida hau ematen ez den bitartean, horrelako krisiak eta horrelako konjunturetatik bata bestearen ondotik pasako gara, burua ezin altxatu eta denbora galduz, eta gure inbertsioak edo inbertsioen
lehenesteko eztabaida hori eman gabe. Eta, bueno, uste dugu Euskal Herrian fase historiko ezberdinetan gizarteak hartu duela jarrera oso aktibo bat, aurrera nola egin behar dugun pentsatzeko eta eragiteko eta zen norabidean, bai? Eta horretarako eztabaida egon da. Eztabaida nahiko gardena, kalean egon dena, eta orain ez dakit tweet bidez egin beharko den, edo WhatsApp bidez, baina ez dakit, baina egin beharreko eztabaida estrategiko bada gure herriarentzako, ez? Eta hor, honekin lotuta, badaude bizpahiru gauza oso potenteak, uste dut, eztabaida horren muinera joan behar direnak. Alde batetik, zer behar dugu norbanako bezala eta herri bezala, aurrera egiteko, bai? Eta naturarekin zer ikusia daukatenak, oso zuzenean harreman handia daukatenak. Natura babestea zer da, luxu bat edo behar bat, bai? Eta ematen du, aspaldian luxu bezala ulertu duela jendeak. Lehenengo badaudela beste behar batzuk, bai? Enplegua, ekonomia, bai? Eta gero, hori konponduta, bueno, konponduko ditugula naturaren gain eragindako kalteak, bueno, ja, inbertituko dugu horretan, bai? Eta nik uste dut, herri bezala estrategikoki ikuspegi hori guztiz okerra dela, bai? Zuk, Ane, komentatu dituzun gauzengatik ere, bai? Ari gara inbertsioak egiten, pixkat, razionaltasun oso gutxirekin, eta evidentzia zientifikoa daukagu hori esateko, bai? Herri bezala ere, bai? Eta lehen komentatu dugun, ez? Nola saretu behar garen, baina bai nola politika gintzatik, sindikal gintzatik, zientziatik, eragile sozial guztietatik, hor nola elkar ulertu behar dugun, zer dan beharrezkoa, non kokatu hau, non kokatu bestea, bai? Eta beste herrialdekiko ere ze harreman mota nahi dugun. Eta ez da berdina hemen gure lurra ondo babestea, baina gero gure kontsumo portaera ez jasangarriak izatea, eta ez dakin nondik ekartzea gure elikagai guztiak, jakin gabe edo jakin nahi gabe ze eragin duen edo dituzten gure kontsumo portaera horiek, eza? Orduan, herri bezala nik uste ere zintzo jolastu behar dugula, o jokatu behar dugula, badago kontzeptu bat dela justizia soziala, ez da? Lanpostu eta hitz egiten dugunean, bai? Badago beste kontzeptu oso importante bat herri bezala kontutan hartzeko dela ingurumen justizia, bai? Eta esango nuke gehiago, justizia sozioekologikoa, ze ingurumena eta gizartea ez daude aldenduta, elkarrekin lotutako bi gauza dira, ez? Ezin dira guk mentalki esaten dugu gizartea da gauza bat, natura da beste bat, baina hori ikuspegi oso okerra da, oso lineala, agian zientzian gauza batzuetarako oso eraginkorra izan dena, ze zientzia oso atomizatzailea da, pentsamenduan, baina, bueno, filosofekin hitz egiten baldin badezu, esango dizute hori gauza hauek independenteak direla esatea izugarrizko hankasartzea dela, bai? Eta bestela galdetu diezagun baserritar bati, bere lurra eta bere ekonomia, baina baita ere enpresan lan egiten duen pertsona batentzako, industrian ere bai, zelako hondakinak sortzen dituen eta horrek ze eragin dituen bere mozkinetan edo bere zergetan, dena dago erlazionatuta. Eta hori politika transversalak lortu arte, ingurumena, ekonomia eta gizartea elkarrekin lotuta daudela ulertu arte, baina ez bakarrik ulertu baizik, eta gero politikan hori adieraztea, politika ekonomikoekin, eta ez bakarrik Eusko Jaurlaritzan edo ez dakiz diputazioan edo udaletxe batetan badagoela ingurumen departamentu bat. Nola ingurumen departamentu bat? Ingurumenak dena zeharkatzen du eta, bai? Lurra, ura, denak zeharkatzen gaitu, bai? Orduan, atomizatzea horrela, ez daukala zentzu gehiagirik, ez? Eta orduan, luxuaren ideia baztertu, natura babestearen beharra hori hobetu ulertu eta modu transversalean eragin, ez? Mugimendu sozialetatik eta baita administrazioetatik ere bai. Bai, zalantzari gabe, nik uste dut horre transversaltasun horretan dagoela zalantzari gabe aurrera bidea eta hor, bueno, eztabaida izan behar dela sakona, luzea
eta bakoitza bere esparruan ikasitakoa edo ikusitako ebidentzia mahai gainean ipinita eta besteenak nolabait ikasi eta bueno, onartu eta hori dela aurrera egiteko bidea, ez? Azken finean helburua edo gutxi gora bera, argi baldin badaukagu, kontua da ibiltzen hastea, ezta? Eta eztabaida hori horretarako mahai gainean jarri behar da. Bai kontutan hartu behar duguna, eta nik pixka bat COVID-aren zea honekin, krisi edo honekin paralelotasun bat egiteko edo, ezta? Kontutan eduki behar dugu, zientziak ebidentzia batzuk badituela, eta beste gauza asko ez dakizkiela, ez dituela ezagutzen, ez? Eta nik uste dut COVID-aren krisiak hori oso argi erakutsi duela, ez? Gauzak nola joan diren egun ezagun aldatzen, ikerketek aurrera egin dutelako, gauza berriak ikusi direlako, ebidentzia berriak agertu direlako, eta nola pixkanaka egoera eta jakin dugun gauza berri horietara egokitzen joan behar izan dugun, ez? Eta hasieran bidea modu baten ikusten genuen eta pixkanaka hori aldatzen joan da, ez? Eta nik uste dut guk agian zientziatik lan egiten dugunok eta oso garbi baldin badaukagu zalantza pilo batekin eta ziurgabetasun askoekin egiten dugula lan egunero eta hortara ohituta gaudela eta oso nahiko ondo desberdintzen dugula, hau ebidentzia bat da, baina horrelako zalantzasko tarte batekin. Badakit temperaturak gora egingo duela, baina mendiko ona. Eta hori kudeatzen gutxi gora bera, baldin badakigu ere, uste dut hori dela pixka bat, aurreranzko bide honetan, oso kontutan eduki behar dana, ez? Gauzak ez direla zuri edo beltz, ez dakigula dena, asko dakigula, baina asko daukagula ikasteko, eta aurrera pausuak ematen ditugun bide horretan ere, egokitzen joan beharko dugula pausu guzti horiek, ez? Eta agian momentu batzutan hartutako erabakiak, ez direla guzti zuzenak izango. Horrek ez du esan nahi pausurik ez dugunik eman behar. Baina, egokitzea izan behar duela etengabekoa, ez? Bai, klima aldaketan asko entzuten dena da, ez? Egokitu behar gara. Eta neurriak dira hau eta hau. Azken neurri horiek ere egokitu beharko dira. Eta orduan etengabeko kudeaketa egokitze edo egokitu beharreko kudeaketa bat edo horrelako zerbait izango dela. Eta nik uste dut hori zientziatik nahiko garbi daukagun hori zalantza asko daudela eta ni sare sozialetan eta azkenaldi honetan oso pilpilean egon da. Atzo gauza bat esan digute, gaur beste bat, ez dakite zer, edo ez digute egia esaten, edo denetarik egon daiteke. Baina ikasi behar dugu gizarte moduan ere, hori barneratzen, ez? Ezin dugula dena jakin, eta batzuetan orain diru pila bat inbertituko da COVID-aren kontuan, beste hainbat kontu ahaztu edo alde batera utzita, eta agian datorren krisia hurrengoa auskalo zer izango den. Izan dugu krisi ekonomikoa, izan dugu banda marroia, izan dugu krisi bat, osasun krisi bat, eta agian hurrengoa ez dakit zer nolakoa izango den. Orduan, pixka bat, ez badugu jarraitzen aurrera egiten jakintza arlo guztietan, eta pixkanaka, eta zalantzasko guzti horiek nolabait kudeatzen norbanakoak ere, zaila da, baina aurrera egin behar da, eta horiekin egin behar da aurrera. Ados, guztiz ados. Nahi zakit hitzartu nahi dezun beste zerbait borobiltzeko, edo nahi dezun bezala. Agian azkeneko pare bat minutuak, beti etorkizunari begira ari gara jartzen, ezagutzen dugu iragana, oraina nahiko ondo, uste dut ezagutzen deula, eta ze arrisku dauden, eta nek oso ondo esan du,
Bueno, krisi sistemikoen aurrean arriskuekin bizitzen jakin behar dugula. Eta nik uste dut garatu dugula gizarte bat nun arrisku hitza oso negatiboa den. Baina arriskua beti dago. Arriskuak non nahi daude. Ikasi behar duguna da arriskuekin bizitzen eta arriskuekin edo arriskuei egokitzen, esperimentatzen, kale egiten askotan, eta zientzia hori da. Kale egiten dugu askotan gure esperimentuetan, baina horrek beti irakasten digu zerbait aurrera egiteko, eta aukera berriak ikuste ditugu, galdera berriak, eta nik uste gizarteak eta Euskal Herrian ere bai, hori pixka gehiago barneratu behar dugula. Nik uste oso kainita gara gure artean ere bai, norbaitek kale egiten duenean, bueno, arkatza sartzen diogu begien barruan eta kritikatzen dugu dena, ez? Eta nik uste ere aukera eman bartzaiola gizarteari kale egiteko noizean behin, aurrera egiteko, hobeto jakiteko, ez da? Eta hori egiten ez dugun bitartean, esperimentazio soziala, innovazioaz asko hitz egiten dugu teknologikoki, baina innovazio sozialaz gutxi hitz egiten dugu, eta innovazioa oinarrituta dago esperimentazioan, hori argi dago. Eta ezin dugu, hanek esan duen bezala, Australian ondo egin duten zerbait ona esportatu zuzenean, egokitu behar dugu, eta gure ereduak ere aurkitu behar ditugu, noski oso ona dela besteek egite dutena kopiatzea, eta egokitu, noski egin behar dugula hori, ez da dena hemendik etorriko eta hemen sortuko, baina uste hori orekatu behar dela, gure eredu propioak sortu eta begiak ireki eta ondo egiten dituzten gauzak ere importatu, ez dugu bakarrik importatu behar Nova Zelandako kiwiak edo ideiak ere importatu behar ditugu eta hemen esperimentatu gure laborategi propioa sortu, ez da? Eta nik uste Euskal Herriak badaukala kapital sozial haundia, nola sortu genituen ikastolak, nola kooperatibismoaren mugimendua sortu genuen, berrindustrializazio oso potente bat egin behar izan genuen, orain dela markada gutxi, eta nik uste, zirt horretan, ataka batetan gaudela, eta asmatu behar dugula gure gizartea, gure lurraldetasunaren ideia, eta orain momentu historiko batetan gaudela. Eta historiko hitza oso potoloa dela, eta nik uste dut gutxitan erabili behar den zerbait dela. Baina nik zintzoki uste dut, orain daukagula aukera, herri bezala eta norbanako bezala, pentsatzeko nora joan nahi dugun, ze norabidetan, ze lagun behar ditugun ibilbide hori egiteko, ze ideia eta ze esperimentazio mota jarri behar dugun martxan, ez? Eta nik hori litzateke agian nire azkeneko erreflexio puntu hori, ez? Esperimentatu behar dugula, ez dakagula besterik. Oso ondo nik uste oso ideia argiak bota dituzuela. Nik alde batetik ez aurretik ere buruari eragiten zian zerbait bazan, ez? Aipatu zuen naturarekin dugun harremana, ez? Badaola gaur egun arduragabekeriz jokatzen dugula, ez? Inguru giroa eta gizartea banatzeko joera hori daukagula, eta elkarrekin dijoaztela, eta naturak berak zerbitzu asko eskaintzen dizkigula, eta osasun krisi honetan, aipatu zu ere, txertorik onena bioaniztasun hori zaintzea dela. Txertorik onena hori da naturak eskaintzen digun zerbitzuetako bat, eta aipatu ez du nahi ez, deskonexio kognitibo hori baukagula ez, jabetzen gehala askotan naturarekin harreman bat izan behar degula edo badegula, baina, gero gure kontsumo portaerek beste zerbait egitera eramaten gaituztela, eta horrek lanketa norbanako bezala lanketa pertsonal sakona eskatzen duela, baina nik uste argi utzi ezuela ere norbanako moduan lanketa bat egiteaz gain ere kolektibo moduan eta herri moduan, badugula zer pentsatu ez, badugula asko eztabaidatzeko, saretzea, elkarlana, adostasuna aipatu duzu ez, politika transversalak, disiplinan arteko lotura horiek ere egin behar ditugula, tokian tokiko erabakiak hartu behar ditugula, gure errealitatera egokitzen diren erabakiak hartu behar ditugula, eta nik uste ere argi utzi ezuela aldaketa kultural sakonak badatozela, ez, gizarte mailan.
jakin behar dugula ezagitasun puntu batekin bizitzen eta arriskua ere asumitu behar dugula gizarte moduan, ez? Eta hortikan aldaketak ere badatozela eta bueno, aldaketa horiek asumitza edo gure esku dagoela inonbi batean, gizarte moduan. Eta bueno, ikuste duzuen bezala nik asko ikasi dut gaurko saioa, benetan oso potentea iruditu zait, eta berriro ere eskerrak eman parte hartzeagatik eta hurren arte. Mila esker zuri, gonbiteagatik. Mila esker, plazerra.